Pero vamos a seguir en euskera porque hay gente que no Ezagutu ginenetik, 68 baino lehenago, euskararen inguruan joan da beran bizitzako burruka edo militantzia esango nuke, berak beti esaten zauen euskararen militanteak izan beharko ginela. Eta gaur egun bez egoera ez dagoela normalizatuta, naiz eta paperetan agertu, bai leku askotan ez dela gauzatzen hori. Bereiztuko ditut bi aro. Nolabait aro heroikoak, duela 55 urteko kontuak dira, eta ez dakit gogoan ondo ditudan ere. Alde batetik hori, aro heroikoak, eta gero aro eraginkorra. Esango genuke, jaurlaritza antolatu zenetik eta euskararen bideak beste esparro batzuk landu zituenetik aurrera hori. Alkarreri, esaten gauntzien, jenteari eta bebai, ezin garela geldi egon, eskue bota behar dugu zela esparru guztietan. Orduan hasi ginen euskarazko klaseak emoten, gero alfabetatze antolatu zen, gero AEK, gero udala euskaltegi antolatu zen, eta gero iralera joan zen. 1980an, 81 batean, antolatu zen, euskara ofiziala edo esango dukena, eta Javi izan zen horitariko, lehenengotariko, esango duke, eragile nabarmena, ez? Berak hartu zuelako, hain zuzen, Iraleren proiektuaren gideritzapea, edo AEK-tik Iralera pasatu zelako testigu hori, ez? Eta, hain zuzen be, orduan, hasi ginen, maisu maistrak euskalduntzen, eta horre bai izan duela eraginik. Jentea bazekin euskara, bagenekin euskara, baina ezkenekien irakurtzen eta idazten. Eta hoi ez ziren garai heroiko horiek, dinotan. Eta jentea gogoa zeukan, nolabait sartzeko euskal munduan. Orduan txezautu nuen Javi, eta badakit berak ere alfabetatze klasia horiek antolatu zituela. Eta bera ere, maisu izan zela. Nire kasuen, nini bai Javi eta bai Iñakin ikaslea izenaz, ez bakarrik ikaslea eskola barruen, eskolatik kanpo bere hainbestik ez idote euretaz. Euskaran, kulturan, danean hainbeste naturaltasunez erakusten zozku ezen geuzek, konturetu bere zinen laiten ikesten zendunik. Iten zeuen saiakera handie, euskaldunez dan, edo guraso euskaldunek ez deko zen umeak azeta bebai euskera ziten, euskeran munduen sartuten, eta holan esaten zuelako eure bere harreman duteko eta herrien euren espazio eukiteko errezera eukin guzuriela. Eta uste dut, azkenengo, gure nagusiak izan garenean hori ikusi dugula, eta azkenean hori gu bere balore moduen hartu dugule. Iñaki beti egote zan ganean euskeraz inberdule, eta guk Iñaki beti du, gukaz beti indo berba euskeraz, orduen gube monitore moduen euskeraz egin behar zalakoan, umeak holan ezigen duzan. Bera oso hola izan dela esparru danatan, behar napurre emoten eta euskerean be, hori. Gehien behar zurien esparrutan, hortik landu dugu berak euskerea. Gauzetxu txikitsu horrek Iñaki izan moduen doz kositaz, gauzetxu bi esan bertxutez, eta gauzetxu bi txikitsuek ziren, baina txikitsuek, eta heldu gara uste dut normalizazio batera, eta uste dut importante izan dela aportazio hori. Zehozar nabarmentzekotan, azpimarratzekotan, eta bai Javi gaz eta bai Iñaki gaz, azkeneko 10 urtietan eduki dute nik erlazio hori keixen. Eta da, espiritu kritikua, hau da, norperaren
ez espiritu kritikoa esan dutena prisma politikotik begiratuta, baina norperaren mundutsutik aparte beste zeo zerbait ikustia, inona beti ikustia. Euskaldun batzuk bere ziren ados egon, esala, euskara batu esala. Hori zen guretzat arazorik gogorrena. Ikusten genduelako euskara batu barik esala horrera joango. Horrek ez zeuela esango zen guri arteko euskara edo guk erabilten genuen euskara ez gendula erabiliko. Baina bai behar esan genuen zeo zer Euskal Herri osoa batzeko, zazpi provintzia ginen. Bueno, nik uste dut gure aitan izakera ondoen definituten duena da gauzak aldatzeko buru gogorkeri hori, ez? Eta nik uste dut euskera berakolan ulertzen zegoela, burroka baten moduen edo, ez? Euskal filologia ikasi zeuen, baina nik uste dut ikasi zeuela ez benetan gustoko zeuelako, baizik eta karrera bat justo orduen agertzen zalan, eta bazelan ez zegoela berakorik eziko, hori burruka modera lortu be. Hemen egon ginen udaletxean, akordetanaz, okupa moduen. Eta baten, gogoratzen dut, Guardia Zibila sartu zirela gauian, eta zatzin joskoen dana. Osea, liburu guztien, mai guztiek eta dana. Gero ude baten be, ikastolako lokaletan, eleizako lokaletan, berezkatu genduen klaseak emotea, kosteiakun lortzea, ze abadeak ez ziren konforme egon, ze gu eskinen izen hain formalak. Eta orduan, idatzi bete sinatu behar izan genduen Jabiek eta biok, arduradun moduan, ez zala ez politikarik egingo, ez gauze berezi, ez konferentzirik ez ezer. Orduan, esan gure dut, ez dela hainiz erreza izan guri artean be euskara aurrera taratzea. Javi beti izaten zen, kostako da ikaste euskara eta euskara arraza da. Bitxo, Amerikar batzuk etorri eta etorri izan zarra eta gaztea joan da bera gana eta preguntatu. Ba! Eta argumentu hori zenbe bidera erabiltzen zen euskarari kentzeko bildur hori ikasten. Eta gero bestea pasaizu bat ze euskararen asuntoan bere bete hitz egiten zen zertarak euskara. Euskarak, gauza asko esan litezke, baina bat asa euskarak beste mundu bat zabaltzen euskara. Euskara gintzan, herri gintzan, danian, baina ez zen espiritu kritiko paralizante hori keja hutza. Zaten zen, eitxeko, konforme egon ezarren aurrera egin eta naiz eta ez sinistu justiz horretan, baina esaten zen, egin biadalako eta listo, aurrera. Etxean betin dugu baian eman aldetik, aiten aldetik dana euskeraz, baina gehiago igual azpimarratutea detaile txikitsuetan ikusten zala euskarari emoten txon garrantzie eta euskarari, Euskal Herriari eta euskal kulturari. Adibidez anekdota bat dekogu, nik 10 urte edo 9 urte eukingo neusanean, agin bet jauzi izazten eta Maritxu Taietakuk kortatu nuzedea erregala sosten. Niri 10 urtegaz kortatu graziaskorik ezosten iten, baina hori erregala bazala, hori salako hori Durango kasokan erosite edo izango zen. Hemen gauzen danok euskara erabilteko eta egiteko inoiz ez dugula ezer kobratu. Gure espiritua edo gure nahi izen da beti aurrera egin behar dela, herri ekimen moduan. Kanpaina txikietan bai parte hartuten zuen, azkenengoa euskaraldikoa, eta ospitalean be hartu zuen erabakie txaketan iminten zuen edo batan edo dana dalakoan, eta ikusten zen zelan berak euskara ziten zeuen eta enfermerak edo medikuek edo jakiten zeurinak euskara ziten zotzen, eta azkenengo momentu hartu zeuen txapa iminte jakean. Tijuanen blusek esaten zuen, gente buena y generosa, gauza bat erdeaz gehiago errazaltzen da. Baina gero beti zuten bize bai, batak eta bestea puntu bat
adarra jotzen. Beti biltzen zein adarra jotzen. Eta despistata egoten ginen hori, sartzen euskun danak. Beti zan broma bat, baina broma.